adierazi funtzioak. I berdin minus bat zati x, I berdin minus bat zati x-ken bat, eta I berdin minus bat zati x-egi bat. Az gaitezen lehenbiziko funtzionekin. Dakigunez funtzio hauek edo funtzio hauen adierazpen grafikoak hiperbolak dira. Kasu honetan, lehenbiziko kasuan, funtzioen izat eremua edo eremua dakigunez da zenbaki guztiak r-ken 0. X 0 egiten denean ez baitago I. Balio taula bat egingo dugu. Beti bezala x-i balioak emango dizkiogu eta I-ren balioak lortuko ditugu, aterako ditugu. Kontutan eduki behar dugu, funtzio hontan k konstantea negatiboa izateagatik, funtzioa egongo dela irudikatuta bigarren eta laugarren kuadrantetan. Horrela eta guztiz ere, orain aterako zaigu, balioak ematerakoan. X-i emango dizkiot, adibidez, bat balioa, 0,5 balioa, bi, lau, minus bat, minus 0,5, minus bi, eta minus lau. Hau da, balio simetrikoak emango dizkio. Positibo batzuk eta negatibo batzuk. X bat denean, I izango da minus bat, zati bat, beraz, minus bat. X 0,5 denean, izango da minus bat, zati 0,5, hau da, minus bi. X bi denean, minus bat, zati bi, minus 0,5. X lau denean, minus bat, zati lau, minus 0,25. Emango dizkiogu orain beste balio batzuk, beste balio negatibo batzuk x-i, x minus bat denean, I izango da minus bat, zati minus bat, bat positiboa, x minus 0,5 denean, I izango da minus bat, zati minus 0,5, bi positiboa, x minus bi denean, I izango da minus bat, zati minus bi, 0,5, eta x minus lau denean, I izango da minus bat, zati minus lau, beraz 0,25. Kokatzen ditugu puntu horiek grafikan, eta daukagu. X bat, hasiko naiz hemendik, x bat, I minus bat. Beraz izango litzateke gutxi gora bera puntu hori. Minus bi, markatu, x 0,5, x 0,5, I minus bi. Ordu, jongo zaigu, honea, x 0,5, I minus bi, bueno, gutxi gora bera, hori hongo da, x bi, I minus 0,5. Ikusten dezue, hori hongo litzatekela, x lau, I minus 0,25. Beraz, hongo litzateke x ardatzetik oso hurbil, gutxi gora bera ikusten dugu nola izango dan funtzio hau. Horrelako zerbait izango da. 0,0 puntutikan nahiko hurbil dago. Balio negatiboak ematen badizkiogu x-i, x minus bat, I bat, kasu honetan x negatiboak dira, eta I ateratzen zaizkigu positiboak, x minus 0,5, I bi, hortikan, x minus bi, I 0,5, x minus lau, I 0,25, bueno, hemen ere ikusten dugu funtzioa horrela dela. Ikusten dezuen bezala irudikatuta dago bigarren eta laugarren kuadrantetan. Aztar dezagun bigarren funtzioa.
hauxe, balio taula bat ere egingo dugu, baino aldez aurretikan konturatu behar gea funtzio honen eremua dela R, hau da x guztiak, ken bat. Hau da, bat puntuan ez dago definituta. Z, x bat denean, zenbakitzailea 0 egiten zaigu, beraz i ez da existitzen. Ezin diogu x-i bat balioa eman. Aurreko kasuan 0 balioa eman ez diogun bezala. Beraz, balio taula bat eginez, lehen bezala, x eta y, eta kontutan hartuta bat balioa ezin diogula eman, bueno, emango diogu bi balioa x-i, bost balioa, 0 balioa, minus bat balioa, gutxi gora bera ikusten dugun nolako funtzioa da. X-i bi balioa ematen badiogu, i izango da minus bat, hemen gaude, funtzioetan, minus bat zati bi ken bat. Hau da, minus bat zati bat izango da minus bat. X bost denean, hemen eukiko dugu, minus bat zati bost ken bat. Beraz, minus bat zati lau. Minus bat zati lau da minus 0,25. X 0 denean, eukiko dugu minus bat zati minus bat. Beraz, bat. X minus bat denean, eukiko dugu minus bat zati minus bat ken bat. Beraz, minus bat zati minus bi. Hau izango da 0,5. Kasu honetan, funtzioaren adierazpen grafikoa honako hau izango da. X bi i minus bat. Gutxi gora bera, egongo da hor. X bost i minus 0,25. Gutxi gora bera, egongo da hor. X 0 i bat. Hor egongo da x minus bat i 0,5. Beraz, funtzioa izango da gutxi gora bera aurrekoa bezala, baino mugituta, desplazatuta. Dakigunez bezala, desplazatzen da bat eskubialdea. Baieztatuko ditugu funtzio hauen adierazpen grafikoak, hirugarrena ere baieztatuko dugu GeoGebran. Lehenbiziko funtzioa zen i berdin bat minus bat zati x, barkatu, minus bat zati x funtzio gorria bigarrena i berdin minus bat zati x ken bat, eta dakigunez honen adierazpen grafikoa izango da berdina, baino mugituta unitate bat, kasu honetan izango da eskubialdea. Eta hirugarren funtzioa, i berdin minus bat zati x gehi bat
gehi bat, izango da gorriarekin konparatuta forma berdinekoa, baino desplazatuta, muituta, unitate bat, kasu hontan ezkerraldea. Konprobatzen dugu, funtzio beltza da, eta adierazten da, grafikoki adierazten da, pentsatzen genuen bezala.